Shabbat. En Moldavia, que han visto estas mascaradas en el País Vasco, han sentido algo especial, han dicho, eran iguales, eran lo mismo, incluidos el Samarzain. Palabras para contextualizar la presencia y aporte de la cultura zíngara en el folclore de Euskal Herria. Equialde nos cuenta esta inmigración en tierra vasca y su actualidad. Jordaniaren txartalean mendebalde, Hegoaren bide durian iparalde, eta ningidienak dian lauaitzen jabe. Ekiaren ekialdian ekialde, Jordaniaren txartalean mendebalde, Hegoaren bide durian iparalde, eta ni bidien artian lauaitzen jabe. Beti nureki aldian, eiten da bidian, kanto bago gozaidian, biziaren izenian. Rotziktibuan egitzi, berkoloreko iritzi, atzo egitiaretzi, goizekiari ez etxi. Ekiaren ekialdian ekialde, Jordaniaren txartalean mendebalde, Hegoaren bide burian iparalde, eta ni bidien artian lauaitzen jabe. Ekiaren ekialdian ekialde, Jordaniaren txartalean mendebalde, Hegoaren bide burian iparalde, eta ni bidien artian lauaitzen jabe. Txinbarre dioen dantza, unaitikoak abantza, arra hasezagun dantza, bizilahiaren maza. Itzira noen zunezan, Podea, bidez bide bentika, unkizinire etxea. Ekialde, ekialdian, ekialde, Jordaniaren txartalean mendebate, Hegoaren bide burian iparalde, eta ni bidien artian lauaitzen jabe. Ekiaren ekialdian ekialde, Jordaniaren txartalean mendebate, Hegoaren bide burian iparalde, eta ni bidien artian lauaitzen jabe.
Eskerrik asko Ekialde taldea. Y ahora con nosotros es el momento de Rosario Danzariak. Desde Rosario, la provincia de Santa Fe, otra vez en este Buenos Aires celebra 2023